Garazi du protagonista bakarra bekatua liburuak. Oihatz Labandibar idazleak gaur aurkeztu duen eleberri laburrak. 36 urteko neska honen bidez azaleratuko dira lo egin ezinean gaudenean sortzen diren ideia zurrunbilo horiek. Bekatua eleberri labur bat da, protagonista bakarra duena, Garazi izeneko 36 urteko neska bat. Eta, historia hau sortzenko abia puntua edo izan zen, islatu nahi nun, kontatu nahi nun, historio bat, lo ezinean gaudenean sortzen zaizkigun ideia zurrunbilo hoiek izango zienak hildo nagusia, zenola buruak askotan konexio edo itxurarik gabe salto egiten duen batetik bestera, eta ze zalantza, ze beldur, ze desio sortzen dien. Eta horretarako aitzaki bat behar nun, eta kasu honetan aitzaki bihurtu dut Garazi izeneko protagonista hau lagunekin parrandaratera eta ligatu, eta biharamunean ez ezagun baten hobean esnatzen da, ondoan du 19 urteko mutil bat, eta baina Garazik badu bikote bat, orduan nahi nuen erabili sozialki hain ongi ikusita ez daun adarrak jartz hori, eta are gehiago adintarte desberdintasun handi xamarra duten bi pertsone artean, eta helduagoa emakumea den kasuan, sozialki oraindikan ez ongi ikusita ez daun zerbait, baina era berean mundua bukatzen ez dena horregatik, ez duen nahi izatea zerbait, atzera buelta ikangabekoa, heriotza edo zerbait tragikoa izan zitekenik, azken fina saiatu naiz umore edo, azidez puntu bat izan zezan narrazioak, alegindu naiz hortan, ez dut, ez dela oso tragiko gelditu, eta aitzaki horrek ematen zean bide, Garazi jartzeko, zer pentsatzen zuen, zer sentitzen zuen, edo zer nahiko lukeen pentsatzen eta kontatzen. Badaude beste protagonista batzuk aipatzen dienak, baina ez dakigu inoiz beraiek zer sentitzen, zer pentsatzen duten, azken finean ez zaitelako interesatu. Eta, honek 2021an Getxoko udalak antolatuko Ramiro Pinilla eleberri laburren sariketa irabazi zuen, Biharamuna izenburuarekin orduan, eta erein esker gaurtik aurrera kalean dago bekatua izenburuarekin. Umore gutxa ez dago, baina badago toke kritika puntu bat ere badago, bere buruarikoko baita ere, baina beti ere pixkata ironia asko daukan historia bat da, umorea eta ironia eta tragikotasun ere zalantzak eta beldurrak ere agertzen dira. Ez dut segidan idatzi, prozesu luze izan da idazten hasi nintzenetik, eta ez ere oain kaleratu arteko hau, tarteka idazten nun, baina ez dut fortzatu nire burua idazketara, orduan ez da zaila izan, naiz eta kezka izan dudan, eta horrekin zalantzak eta bueltak eman dizidan, itxura batean konexiorik ez duten ideiak izan zitezken, eta noski novela batean osotasun bat izan behar du, baina gero erreferentzi bidez, eta gauza bat eta besterekin uste dut, pertsonaiak burutan duen hori osotasun bat osatzen dutela gero pentsamendu guzti horiek.